Kaixo, Oio Sanjurjo naiz, Lizarran jaioa eta nire haurtzaro zein gaztaroa han bertan igaro nituen. Lizarra dakizuenez, eremu mistoan dago Nafarroan, ez? Eta, nire garaian esan daiteke nahiko eremu erraldundu batean bizi izan ginela, ez? Nire garaiko gazteak. Horregatik, berebiziko garrantzia hartu zuen ni bezalako gazteentzat euskera ikastolatik kanpo ere entzun eta praktikatu behar izatea, ez? Horretan, papera handia jokatu zuen ETBk marrazki bizitunekin, garrantzitsua iruditzen zitzaigun ikastolatik kanpora ere euskeraz aritzeko espazioak izatea, ez? Bakarrik mugatzea arlo akademikora, ez? Euskera eta horregatik guk etxean beti ETB ikusten genuen eta horrek euskera gure egunerokoan ordu gehiagoz protagonismoa izaten laguntzen zigun, ez? Horregatikan gaur egun ere eta animatzen zaituztet guraso horiei garrantzia ematea, ez? Kontzientzia izatea, euskera ez dadila bakarrik eskolazko orduetara mugatu. Eskolatik kanpo ere bizi behar dute euskeraz eta entzun behar dute euskeraz, euskalduntzeko eta ahalduntzeko. Emaio zuen garrantzia horri eta segi aurrera euskararekin.